Segurenik kolageno hitza nonai entzun duzu, ezta? Aldizkarietan, sare sozialetan, larrua zalarentzat, artikulazioentzat, baina goazen arira. Moda hutsa da, ala benetako zerbait dago horren atzean. Bagaur, publizitatea alde batera utzi eta zientziak zer dioen ikusiko dugu. Goazen? Oso ezara polita eta egia handia gordetzen duena, ezta? Azken finean, mugikortasuna da bizitasuna. Eta ez da bizkarrezuraz bakarrikari. Pentsa, zure belaunetan, sorbaldetan, gure gorputzeko artikulazio guztietan. Gure bizikalitatea funtzean minik gabe mugitzeko gaitasun gorren mende dago. Begiratu, hau da gaurko gure bideo horria, oso simplea. Lehenengo, zer den kolageno hau ulertuko dugu. Gero, adinan aurrera goazen heinean, zer gertatzen den ikusiko dugu. Jarraian, zientziak zer dioen aztertuko dugu, datuekin. Eta bukatzeko, aholku praktiko batzuk eta nola erabili zure onurarako. Ondo, goazen lehenengo atalera. Az gaitezen oinarritik, fundamentuetatik. Zer da zehazki kolagenoa, zergatik da hain garrantzitsua. Hau ulertzea funtsezkoa da, zeren eta... Adi, ez gara ari gehiegarri soil bati buruz. Gure gorputzalen egitura osoaren zutabe nagusietako batez ari gara. Pentsa kolagenoan gure gorputza batzen duen itsasgarri moduan, kola bat bezalakoa da. Serio diot, bera gabe literalik desmultatuko gineteke. Proteina hau da gure tendoiei erresistentzia ematen diena, gure ezurrei sendotasuna eta baita gure larruazalari elastikotasun hori ere. Gazte itxura hori. Eta dato bat ematearren, imaginatu gure kartilagoen pisu lehorraren 270 baino gehiago kolagenoa dela, brutala da. Horrek argi uzten du zein garrantzitsua den, ezta? Bale, oinarria finkatuta, goazen orain denok lehenago edo beranduago ezagutzen dugun horretara. Urteak pasatu ala hasten diren min txiki horiek. Mugikortasuna galtzen dugula sentitzea. Zergatik gertatzen da? Zer dago horren atzean? Galdera hau ziur nago guztiok egin diogula gure buruari noizbait. Eta tentuz, erantzuna ez da hain simplea. Ez da bakarrik gauzak erabiltzagatik igatzen direlako. Ez, atzean prozesu biologiko konplexuago bat dago. Eta hori ulertzen badugu, orduan askaitezke konponbideak bilatzen. Hemen ditugu, beraz, gure artikulazioen etxai nagusiak. Lehenengoa adinarekin, gure gorputzaren kolageno lantegeri propioa moteldu egiten da, ekoizpena jaisten da. Biharrena, kartilagoek eta tendoek oso odol fluxu txikia dute, horrek esan nahi du konpontzeko duten gaitasuna oso mugatua dela. Eta hirugarrena, hantura kronikoa. Hiru hauek nahasten baditugu, kartilagoa kaltetzeko koktel perfektua daukagu. Eta horren emaitza, askotan artrosis ospetsua. Ondo, arazoa mahai gainean daukagu. Orain, goazen garrantzitsunera. Zer dio zientziak guzti honetaz? Utz ditzagun modak eta publizitatea alde batera eta zentratu gaitezen datuetan. Ikerketa klinikoek zer erakusten dute? Eta hemen dator milioi bateko galdera. Benetan funtzionatzen aldute kolageno osagarriek min hori murrizteko? Erantzun harri bat bilatzeko, joan gaitezen froga gogorrenak pasatzen dituen talde baten gana. Kirolarien gana, noski. Begira, hau da Penn State Unibertsitateko ikerketa klasiko bat oso argigarria. Erraza da ulertzen, 24 astez, kirolari talde bati 10 gramo kolageno hidrolizatu eman zizkioten egunero, eta besteari placeboa, haula, ez. Emaitzak, begiratu taula. Kolageno hartu zutenek min gutxiago sentitu zuten, oinez, zutik, atzeden aldian, hiladenitan. Eta gakoa, hau da, aldea esen txikia, estadistikoki esangoratsua izan zen. Horrek esan nahi du ez dela kasualitatea, efektua reala da. Ados, mina arintzea oso ondo dago, noski. Baina, eta harago jolango baginea, posible alda kolagenoak eunak berreira ikitzea, indartzea. Hori jada beste maila bat litzateke, ezta? Ba adi, zientziak erantzun bat dauka, eta nahiko harrigarria da. Hau, are eta potenteagoa da. Ez gara sensazio zezari, ikusi grafiko hau. Barra grisak dira kolageno hartu zuten pertsonak. Zer gertatu da? Ba, haien akilesen tendoia fisikoki lodiago bihurtu zela. Konparatu barra zuriekin, placebo taldearekin. Aldean nabarmena da. Beraz, ez da min gutxiago sentitzea bakarrik, eguna bera ari gara berrere ikitzen. Hau datu objektiboa da, neurgarea. Ikusi dugu zientziak zer dioen, froga sendoak daude. Beraz, olain galdera da, nola eraman dezakegu hau gure egunerokora.
Goazen gida praktikoarekin. Oso garrantzitsua, ulertu behar dugu kolageno mota desberdinak daudela, eta ez dute gauza bererako balio. Batetik, kolageno hidrolizatua dugu. Pentsa hauetan zure tendoiak konpontzeko adreiluak balira bezala, materiala ematen diozu gorputzari. Bestetik, kolageno desnaturalizatu gabea edo UCII deitzen zaiona. Honek ez du eraikitzen, honek zure immunitate sistema esten du. Artrosian adibidez, zure defensek kartilagoari eraso egiten diote. Kolageno mota honek esaten die, lasai, hau gurea da, ez eraso egin. Mekanismo desberdinak dira guztiz. Beraz, goazen zehaz izatera. Zure helburua tendoiak sendotzea eta min orokorra gutxitzea bada, ikerketek diote dosia eguneko 10 gramo direla. Kolageno hidrolizatua zari bara, adriluetaz. Gogoratzen kirolarien ikerketa, horixe da erabilitzuten kopurua. Baina kontuz, zure arazoa artrosiarekin lotuta badago eta UC5 motako kolagenoa hartzea errabakitzen baduzu, dosia izugarri aldatzen da. 40 miligramo baino ez, gramoetatik miligramoetara pasatzen gara. Zergatik? Lehen esan dugunagatik. Honek ez du eraikitzen. Seinale bat bidaltzen du. Zure immunitate sistema erregulatzeko mezu bat da, eta horretarako oso kantitate txikia nahikoa da efektu handia lortzeko. Eta orain, etekinik handien ateratzeko 3 trikimailu simple, zientzian oinarrituta hauek ere. Lehenengoa, hartu C vitaminarekin batera. Zure gorputzak C vitamina behar du kolageno hori erabiltzeko. Bigarrena, noiz hartu. Entrenatu edo mugitu baino ordubete lehenago, gutxi gora bera. Eta hirugarrena, eta agian garrantzitsuena, mugitzaitez. Ariketa egitean odola ponpatzen duzu eta odol horrek kolagenoaren adrailuak behar diren tokira eramaten ditu, zuzenean kaltetatutako artikulaziora. Ondo, eta bukatzeko txarri dezagun dena bere lekuan. Garrantzitsua da kolagenoa zer den ulertzea, eta baita zer ez den ere, osasun plan orokor baten barruan. Beraz, zer da ondorioa? Evidentzia zientifikoa oso argia dela. Kolagenoa tresna eraginkorra izan daiteke artikulazioak zaintzeko. Baina, kontuz, ez da pilula magiko bat. Zure gorputzarekin batera lan egiten duen laguntza bat da, zure prozesu naturalak bultzatzen dituena. Eta orain, zientzia hau guztia ikusita, galdera zuri botatzen dizut. Agian, kolagenoa alda zure epe luzerako osasun puzlean falta zitzaizun pieza hori. Orain behintzat informazio guztia daukazu erabaki on bat hartzeko.